Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaur gurekin platoan izango dugu Labetik Imanol Karrera, baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko otsailaren 23a da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1937 urtean, Kandido Saseta Eusko Guadarostearen komandantea hil zen. Euskal militarra izan zen, intendentzia kapitaina, militar profesionala eta Espainiako Gerra Zibila hasi zenean EAJaren agindupean jarri zen. Militar prestaketa zeukan abertzale bakarrenetakoa izan zen bertan. Urte batzuk beranduago 1981ean Espainiako militar talde batek estatu kolpea eman zuen. Kolpearen ekintza nagusia Madrilgo Kongresua hartzea izan zen, kongresukideek Leopoldo Calvo Sotelo hautagaia gobernuko presidente egin aurreko debatean zebiltzatenean. Kongresua Guardia Zibil talde batek hartu zuen Antonio Tejero teniente koronela buru zutela. Kolpeak egonezin handia sortarazi zuen otsailaren 23tik 24rako gauean. Egun berean, baina 1983an, Miguel Boyer ministroak Rumasa espropiatu zion Jose Maria Ruiz Mateosi. Eta bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 2002 urtean, FARC taldeak Ingrid Betancourt bahitu zuen mitin batean zegoenean eta 2323 egunetan ez zuen askatu. Eta orain ikus ditzagun gaurko albisteen lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsailaren 23a da asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernua eta Ebroko Konfederazio Hidrografikoa kaltetutako udalekin bildu dira uholden azken gertakariak aztertzeko. Amaitu dira Berako Tokiona bigarren hezkuntza institutuko estalkia eraikitzeko lanak 978 metro karratuko azalera du eta 425.834 euroko kostua izan du. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentoak energia komunitateak arautzeko araudia aintzindaria bultzatu du. Soldata arrakalaren kontrako egunaren karietara LAB sindikatuak elkartaratzea egin du Iruñan zen Nafarroko enpresaburuen elkartearen egoitzaren parean. Nafarroak 11 persona eta erakunde saritu ditu 2021an kirolean egindako lanagatik. Nafarroko gobernuak 5. aniztasuna aberastasun lehiaketa antolatu du. San Zernin ikastetxeko ikaslek arrakasta abiatu dute Iruñeko udalak sustatutako energia xagutzearen kontrako ekintza hezkuntza proiektua. Iruñeko udalak Arantzadi eta Sanduzelaiko kirol instalazioak hobetzea proposatu du 5.800.000 euroko inbertsioa beharko lukeena. LAB sindikatuak elkartaratzea egin du Iruñeko udaletxearen parean eskola publikoen garbiketetan dagoen iruzurra salatzeko. Julio Caro Baroja Nafarroko Museo Etnologikoak 127 pieza berri sartu ditu bere bilduman azken 3 urteetan. Eta orain errepasatu dezagun aste honetako agenda. Otsailaren 23an asteazkena gaur Milagrosako liburutegi publikoan ipuinaren ordua ipuin kontalaria arratsaldeko 6etan. Otsailaren 24an osteguna arratsaldeko 5:00 Dani Mertarenaren eskutik tailerra 6 eta 10 urte bitarteko haurrentzat Txantreako liburutegi publikoan. Bestalde, arratsaldeko 6etan San Frantziskoko liburutegi publikoan Isabel Salcedoren eskutik Kamisioa ipuin kontalaria. Arratsaldeko 6etan ere, baina Tarrabiako kulturretxean, Virginia Albiraren eskutik Joaldunen soinua ipuin kontalaria. Horretaz gain, Nafarroako antzerki eskolan bertso saioa arratsaldeko 7etan. Eta ordu berdinean, baina Oarteko kulturretxean, 17. Aidanez liburuaren aurkezpena egingo da. Ostegunarekin bukatzeko arratsaldeko 7:30 Iruñeko Zaldiko Maldikon irakurle taldea bilduko da.
Otsailaren 25ean ostirala arratsaldeko 5etan mozorro tailerra eskainiko da Txantreako Salestarretan. Bestalde, arratsaldeko 8etan kontzertuak Zentral Kafe Antzokian Bulego eta Bengo taldeen eskutik. Ordu berdinean, baina Iruñeko Indara Aretoan beste kontzertu bat Afuren eskutik. Baratzean kontzertua ere ordu berdinean, baina Tarrabiako Santxo 6. Jakitunaren plazan, eta arratsaldeko 8etan ere Bianai filmaren proiekzioa eta solasaldia Bernardo Atxagaren eskutik Golen Yamaguchi aretoan. Otsailaren 26ean larunbata Ibaiertzen Garbik eta Auzolana ateraldia egongo da. Ondoren goizeko 11etan 5 eta 10 urte bitarteko haurrentzako tailerra eskainiko da Zibibox Jus Larrotxan. Eguerdiko 12:30 Arturo Kanpion euskaltegiaren eskutik jaialdia ospatuko da. Bestalde, arratsaldeko 5:30 2 eta 11 urte tarteko haurrentzat kuadernak eta japoniarra ikastaroa eskainiko da Zibibox Sanduzelainen. Arratsaldeko 6etan Nire beldurrik maiteenak antzerkia ikusgai egongo da Mutiloako kulturretxean. Geroago arratsaldeko 6:30 Ilusioak amesten magia saioa eskainiko da Zibibox Sanduzelainen Itzal Magoaren eskutik. Eta larunbatarekin bukatzeko 8etan, 8etatik aurrera barkatu kontzertuak Totem Aretoan Anestesia eta Smog taldeen eskutik. Agendarekin bukatzeko otsailaren 27an igandea Zaldiko Maldiko kale jira egingo du Zaldiko Maldikotik hasita. Pasa gaitezen orain gaurko egunkarien azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dioenez, Casadok baroien babesa galdu du eta orain irtenbide duina bilatzen ari da. Honen azpian, argazki batek lagunduta, egunkariak azpimarratu du Errusiak Ukrainiari eraso egin diola ohartarazi duela NATOk. Bestalde, egunkariak jakinarazi du Txibitek diola koalizio gobernuak geratzeko etorri dela. Honen azpian, egunkariak azpimarratu du Esparzak baztertu zuen bizikidetza plana eztabaidatzea onartu duela. Horretaz gain, Nafarroak eta CHek 10 milioi bideratu dituztela uholden kalteak arintzeko nabarmendu du Diario de Notiziasek. Honen azpian, argazki txiki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Astrengoa den Leire Santxo Nafarrak 19. postua lortu du MIR probetan. Bestalde, Murtxanteko 21 urteko bizilagun bat kaskanten galtzadatik irteterakoan hil dela jakinarazi du egunkariak. Goiko aldera itzulita hori azpimarratutako lerroburuetatik lehendabizikoak horrela dio, taula asko dituzten ikasleak. Eta bigarrenak bukatzeko horrela dio, 2021ean nabarmendutako kirolariei errekonozimendua. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkari honen lerroburu nagusiak dioenez, Casadok kongresu batera deitu du PP babesak galdu ostean. Ondoan egunkariak gorriz nabarmendu du 75 urtetik gorako 28.500 pertsona bakarrik bizi direla Nafarroan. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, bakea Antsoainen Errusiarren eta Ukrainiarren artean. Eta honen azpian, Europar Batasunak eta Estatu Batuek zigorrak jarri dizkiotela Errusiari jakinarazi du egunkariak. Goiko aldera itzulita grisez azpimarratuta eta argazki batek lagunduta, lehenengo lerroburuak dioenez, Maiak txupinazorako kontsentsua duen norbait nahi du. Eta bigarrenak ordea horrela dio, Nafarroak Espainiako txertoen gurasoak saritu ditu. Hirugarrenak bukatzeko kirolaren sariak entregatu direla dio. Gararekin jarraituko dugu orain. Azararen lerroburu nagusiak dioenez, Errusia denbora kudeatzen ari da Donbasen zigorren aurrean. Ondoan argazki handi batek lagunduta horrela dio lerroburuak. Auzitegi nazionalak ebatzi du tortura hori ez dagoela egiaztatuta Sorzabal zigortu ahal izateko. Bestalde, postpreso gehiago Euskal Herrira 71 daudela oraindik estatuko kartzeletan jakinarazi du egunkariak.
Horretaz gain egunkariak hurrengo azpimarratu du, hildako 10. langilea murtxanteko gazte bat. Bukatzeko egunkariak jakinarazi du Feijóo itzalean zain den bitartean Casado kongresua deitzera behartu dutela. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Argazki handi batek lagunduta lerroburu nagusiak dio tropak Donbasera bidaltzeko baimena duela Putinek. Beherago beste argazki batek lagunduta horrela dio berdez azpimarratutako lerroburuak, isten ez den arrakala. Bestalde egunkariak June Quintana disko jaurtitzailearen aipoa nabarmendu du eta horrela dio. Hasieran diskoan aurrera pauso handia ematen da, baina gero metro bakoitza lorpen handia da. Horretaz gain Bilboko Gutun Zuria jaialdiak itzulpen gintza izango duela ardatz ohartarazi du berriak. Honen azpian hurrengo lerroburuak horrela dio. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako birziklatze tasa jaitsi egin da 2018-2020 aldian. Bukatzeko azkeneko lerroburuak dioenez, Espainiako Auzitegi Nazionalak 24 urte espetxe zigorra ezarri dizkio Iratxe Sorzabali. Euskal Herria irratia bukatzeko. Lerroburu nagusiak dioenez, Eguesibarko udalak 22. korrikaren etorreran parte hartzeko baimena ukatu dio erraldoien konpartsari. Bestalde irratiak Cesar Laianaren aipoa nabarmendu du eta horrela dio. Oroibidea osatzeko elkarrizketa egiten ari gara. Bukatzeko ikasleak sexuaren arabera bereizten dituzten ikastetxeen itunak bertan behera utziko dituztela ohartarazi du. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur asteazkena eguraldi lasaiak jarraipena izango du. Batez ere goizean giroa eguzkitsua izango da, eguerditik aurrera erdi mailako hodei eta goi-hodei gehiago agertuko dira, baina giroa argitsua izango da. Haize suabea ibiliko da, barnealdean hego-haizea nagusituz eta kostaldean ekialdekoa. Goizean goiz eta egunaren amaieran hotza egingo du, baina egunaren erdiko orduetan giroak udaberriko itxura izango du 16 eta 18 gradu zentigradu inguruko temperatura maksimoekin. Ostegunean fronte hotz batek eguraldia zeharo aldatuko du. Goizean giro lasaiak jarraipena izango du, nahiz eta hodei dezente ikusiko dugun. Baina eguerditik aurrera frontea iristen denean haizeak iparraldera egingo du eta beho-hodei gehiago agertuko dira. Temperatura nabarmen jaitsiko da eta maksimoak 13 eta 14 gradu zentigraduren bueltan geldituko dira. Arratsaldean zerua estalia geratuko da eta kostaldetik hasi eta barnealderantz zabaldu zeuritara joko du. Hala ere euria urria izango da eta bereziki gauean egingo du. Egunaren amaieran elur-kota 1300 metro inguruan egongo da. Gaurkoan labetik Imanol Karrera etorri zaigu platora, gurekin hitz egitera. Kaixo, zer moduz? Kaixo eta ongi. Ongi? Bai. Bueno, Imanol, konta iguzu pixka bat, labek aroztegiko proiektua garatzen duen UGPS-a baliogabetzeko eskatu diozue Nafarroako gobernuari, orduan zer esan nahi du horrek, azaldu guzu pixka bat. Ba, ikusita zein izan den azken epaia ez, beste behin ere arrazoia eman digula eta berretsi du bere garaian labetik jarritako reklamazioan, ikusten duguna da, badela momentua arostegia proiektua betiko bertan bera usteko. Baztertu behar du gobernu honek ilegala den proiektu bat, eta hori da hain zuzen ere azken epai honen harira egin diogun interpelazio zuzena gobernuari. Bertan bera ustea arostegia proiektua baztertu betiko herritarrek eskatzen duten moduan. Zuk aipatu bezala, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiko Administrazioak arrazoia eman dizue. Zergatik da ilegala edo zertan oinarritzen da arrazoia emate horrek?
Bai, Arostegia proiektua garatzen duen plegoa ilegala zela, legez kanpokoa zela, esan genuen labetik bere garaian. Zergatik, jaso behar ziren klausula sozial batzuk ez zeudelako ondo jasota. Horren harira, kontratu publikoen epaitegiak arrazoia eman zigun, esan zuena izan zen, pliego hori baliogabetu behar zela, ez zituelako behar bezala jasotzen klausula sozialak, eta orain, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak kontratu publikoen epaitegiaren epaia berretsi egin du. Esan du, arrazoia dugula, pliego hori ez dagoela ondo egina, eta orduan baliogabetu behar dela, eta horrekin lotuta dagoen esleipen prozesuarekin ezinezkoa dela jarraitzea. Beste era batera esan da, obrak ilegalak ziren, beharrezkoa den plego hori ez dagoela ondo egina. Eta hori da, hori laburbilduz azalduta, gertatu dena eremu judizialean eta eman diren epaiekin. Orduan, orain zeintzuk dira hurrengo pausuak? Bueno, guk argi dugu proiektu honek ez duela inolako zentsurik, ez? Ilegala izateaz gain herritarren borondateren aurkakoa dela. Eta horregatik esaten duguna da ez dela zuzendu behar. Prozedura judizialari dagokionez aukera bat egongo zen gobernuak berriro dena egiteko legeak agintzen duen moduan. Baina guk ikusten duguna da hori ez dela konponbidea, zonaldetik eskatzen duten konponbidea, baizik eta proiektu hau bertan bera ustea eta baiararekin erabateko lotura izango duen proiektu bat jasotzea herritarrek esaten duten eta aldarrikatzen duten moduan. Azken finean, garrantzitsua dena da herritarren lana eta bizitza erdigunean jartzea, eta ez aldiz enpresari batzuen interesak, eta gure ustez hortze dago gakoa. Ea benetan gobernuaren aldetik entzungo duten herritarren nahia, edo aldiz erabiliko duten prozedura judiziala berriro borondatearen aurka proiektua ezartzeko. Hortze dago eztabaidan momentu honetan, eta guk oso argi dugu gizartearen aldeko interesak jarri behar dutugula maiaren gainean, eta horiek defendatu behar ditugula. Eta Imanol, zuk herritarrak aipatu dituzula, haiek zer iritzi daukate eta zer aldarrikatzen dute edo salatzen dute? Gu balioan jarri nahi dugu bastan baiarako herritarren aktibazioa, espekulazioaren aurka eta beraien bizitza eta lanaren alde. Nik uste dut hau garrantzitsua dela aipatzea hortxe dagoelako gakoa. Azkenean proiektu honek zonaldeko egunerokotasuna apurtzen du. Esan behar da, aurreikusten dena da, hotel batzuk egitea 700 pertsonentzako, eta esan behar da, zonaldeari 350 biztanle bizi direla. Orduan, hau da, populazioa bikoiztea, eta horrek esan nahi du, oinarrizko zerbitzu batzuk kolokan jarriko direla, eta hori da hain zuzen ere begiratu behar duguna. Nola egiten dugun benetan desproposito honi buelta emateko, eta benetan herritarrek bere garaian erreferendum baten bidez adierazitako aurkakotasuna nola horri ematen diogu benetan garrantzia, aintzat hartzen dugu herritarren hitza eta erabakia, eta ondorioz bertan bera geratzen den zonaldean onartu ez duten proiektu basati bat. Eta proiektu hau zertan oinarritzen da edo ze interes mota ditu, eta zergatik edo nola arrazoitu dute ez egin behar dela, aurrean eman behar dela proiektu hau? Hemen gobernutik bakarrik eman dituzten argudioak izan dira enpresarien aldekoak, eta aipatu bezala proiektua garatzen direnean biztanlea eta zonaldearen beharrak aztertu behar dira eta horrekin lotura zuzena dituzten proiektuak garatu. Hori da askotan Nafarroko zonalde ezberdinetatik aldarrikatzen dena, zonaldeen beharrak ondo aztertzea eta horri begirako neurriak jartzea. Hori askotan aldarrikatzen da. Eta momentu honetan ikusten duguna da gobernuaren aldetik kontrakoa egin dela.
eta esan dutena da, zonaldean beharrezkoak direla hotelak, beharrezkoa dela golf zelai bat, eta hori ez da bizilagunek eskatzen dutena. Horregatik guk esaten duguna da, proiektu honek erakusten diguna da eskuineko hirigintza bat, benetan enpresarien interesak aintzat hartzen dituztenak, baina ez aldiz jendearenak, eta horregatik egiten dugu honen aurka. Desproposito bat da populazioa bikoiztea hotelekin, turismoari begirako eskaintza soil bat egitearena, eta zonaldeko oinarrizko zerbitzuak zalantzan jartzea. Honek ez du zentzurik, desproposito bat da, eta ikusten duguna da, benetan interes ekonomikoa dagoela horren atzean. Edozein gauza aztertu gabe, bakarrik interes ekonomiko hori. Lehen aipatu duzu proiektua ilegala dela, eta orain arrazoia eman dizuetela eta, baina 2021ko maiatzean hasi ziren obrak martxan jartzen ez, orduan horrekin zer gertatu da? Esan behar da, bere garaian enpresek erabili zuten prozedura erabat onartezina dela. Legez kanpokoa delako alde batetik, baina gero beste alde batetik onartezina delako, ikuspegi demokratiko batetik, dauden prozedurak ez errespetatzea. Eta hori da zuzen ere enpresariek egin zuten. Jakitun ez zutela inolako baimenik obrekin hasteko, obra horiek aurrera eraman zituzten, eta Nafarroako gobernua administrazioak egin beharko lukeen lana, hau da, obra horiek gelditzea ez zuten egin, eta lan hori zorionez bizilagunek herritarrek egin zuten, obra gelditu zituzten. Baina orain, denborarekin ikusi dugu, Nafarroako auzitegiaren aurrean bizilagunak pasa direla, eta ez aldiz legez kanpo eta modu ilegalean jardun zutenak, eta honek argi adierazten digu zein den kapitalaren logika mundu honetan. Legez kanpo ibili direnak impunitatearekin irteteaz gain, saiakera bat egin dute baztango bizilagunak kriminalizatzeko, eta honek ez du inolako zentzurik. Honen aurrean salaketa irmo bat jarri behar dugu, hau onartezina da, eta behintzat labetik eskatzen duguna da, herritarren aurkako prozedura guztiak betiko ixtea, baina horrekin batera arduradun politikoak eta enpresariak epaitegietara eramatea. Argitu behar dute, zergatik egin zutena. Eta guk horrekin badugu tesi bat, eta gure tesia da, oztopo guztien gainetik, legearen gainetik, zuzenbidearen gainetik, obrekin hastea funtsezkoa zela, etorkizunari begira, kolokan dagoen proiektu honekin, etorkizunari begira ez bada egiten kalte ordainak jasotzeko. Azken finean, enpresetatik horri begira daude, bermatu nahi dituzte beraien etekinak, eta horregatik egin zuten, gure ustez, egin zutena pasa den udan. Zuk aipatu bezala, baztango herritarrei isunak jarri zizkieten ez horren aurka adierazteagatik eta 6 urtarrilean deklaratu behar izan zuten Nafarroako auzitegian. Orduan, momentu honetan, herritarroiek ze egoeratan daude, zer gertatuko da haiekin? Kasu batzuetan isunak jaso dituzte, baina beste batzuetan espetxe zigorrak daude tartean. Orduan, prozedura judizial guzti horiek irekita daude, lehenengo urratsak eman dira, eta, esan bezala, labetik oso argi dugu prozedura judizial horiek ez dutela inolako zentzurik. Azken finean, herritar horiek administrazioak egin behar lukeen lan bat egin zutelako. Eta da, obra ilegal batzuen aurrean planto egitea eta esatea gelditu behar zirela.
hori administrazioak egin behar zuen, ez zuen egin, herritarrek modu eredugarri batean egin zuten, eta orain dauden ondorio represibo horiek ez dute inolako zentzurik, eta gobernuari ere interpelazio berdina egiten diogu. Bere mediazioa erabili behar du prozedura judizial hauekin amaitzeko. Eta lehen esan bezala, beraiek ere argitu behar dituzte zen olako ardurak dituzten honen atzean. Izan duten enpresariekiko esku zabal horren atzean zer dagoen. Eta orduan zuen aurre ikuspenak zeintzuk dira, zer uste duzu gertatuko dela, ez zer nahi duzu baizik eta zer uste duzu gertatuko dela afera honekin? Dena ikusteke dago, badakit ez naizela bustitzen, baina guk eskatu diogu gobernuari bilera bat, hain zuzen ere Ayerdi kontseilariari gure prozedura judizialean eman diren urratzen berri emateko eta honen arira ateratzen dugun ondoria berarekin konpartitzeko, hau da, baztertu behar dela erostegia proiektua, eta horrekin batera lehen esan bezala gobernuak ezin duena egin da beste prozedurarekin hasi berriro honekin hasteko. Guk esaten duguna da herritarren borondatea errespetatu behar dela, eta dena ikusteke dago, gobernuak zer egingo duen, presioa egin behar da, baiaratik egiten den borroka eta aktibazioa mantendu behar da, eta eredugarria da, eta ikusten baldin badugu enpresen jokaldia, esan dezakegu ere beraiek zalantzak dituztela, eta egin dute bermatzeko etorkizunari begira aipatutako kalte ordain horiek. Orduan beraiek ere ez dute batere argi zein izango den proiektu honen amaiera, eta hori ere aprobetxatu behar da gehiengo sozialaren alde. Honekin, proiektorekin jarraitzen badute, labetik ez dakit mobilizazioak egingo dituzu edo zer gertatuko da? Labetik borroka honetan izan dugun papera nik esango nuke bigarren mailakoa izan dela. Guk legitimitate genuen judizialki jarritako erreklamazioa jartzeko, eta hori da egin genuna bereziki Baiaran aurrera eramaten ari diren borrokaren mesedetan. Eta bigarren mailako paper hori izaten jarraituko dugu, beti herritar guztiak laguntzeko, borroka honi ekarpen bat egiteko, eta horrela ikusten dugu etorkizunari begira egingo diren urratsak. Orduan, labeen aldetik babestea gure aktibazioarekin ere zonaldetik abian dagoen borroka, eta judizialki egin dugun bezala beste aukerak baldin badaude, aprobetxatuko ditugu. Eta bestalde, hasieran zehoztera aipatu duzu, Imanol, baina imaginatu ez proiektu aurrera doala, horrek zer inpaktu izango luke baztanen, naturan, herritarren artean, eta zer inpaktu hori izango luke proiektuak? Oso orain inkluso makroetxaldekin ikusten dugun moduan, eragina ikaragarria dute halako proiektuak zonalde zehatz batean. Eta kasu honetan aipatu dut, momentu honetan 350 biztanle daude, eta aurrera eramaten baldin bada erostegia proiektuak zonaldeak izango zituen 650. Populazioa bikoizteak ekartzen diguna da kontsumo maila ere bikoiztea, eman behar diren zerbitzu guztiak bikoiztea, eta ikusten duguna, gainera pandemia honekin ikusi duguna da, zeintzuk diren zerbitzu publikoen aldetik dauden hutsuneak, dauden gabeziak. Orduan, klaro, osasun etxea adibidez, ez da berdina izatea 300 lagunentzako edo 700 lagunentzako. Orduan, ikusten duguna da, proiektu bat ezarri dela, jendearen beharrak eta zerbitzuak aztertu gabe, eta erabateko inpaktu bat izango da jendearen egunekorotasunean eta beraien bizitzetan. Eta guk aldiz aldarrikatzen duguna da, eskuineko hirigintza hau baztertu behar dela, ez duela inolako zentzurik, bakarrik ikuspuntu ekonomiko batetik izan dezake interes bat, eta esaten duguna da, bestelako modu batean birpentsatu behar dela zonaldeko garapena. Eta erdigunean jarri behar dela jendearen bizitza, jendearen lana,
eta zonaldeak dituen behar horiek beti ere ingurumena zainduz. Eta esan behar da oso modu argian arrauztegia proiektuak ingurumena ez duela zaintzen, eta askotan orain aipatzen dela, trantsizio ekologikoa garatu behar dela, filosofia horren aurka kokatzen da arrauztegia proiektua. Eta orain, lehen aipatu bezala, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiko administrazioak eta arrazoia eman da, pixkat argia ikusi duzue, uste duzue, itxaropenak izan alditu zuela etorkizunerako? Ni horrekin zalantzak ditu, ikusita arrazoia genula judizialki eta zer egin zuten, legearen gainetik obrekin hastea, batzuetan halako prozedura judizialetan arazoak daude, benetan epaileek erabakitzen eta adosten dutena gero garatzeko, eta ikusten dugu administrazioaren aldetik ez dagoela inolako borondaterik legeak eta epaitegietatik esaten dena gero betatzeko, eta jartzen dela pixka bat enpreseen mesedetan. Orduan horrekin, kezkatuta gaude, zalantzak ditugu, nola egingo duen gobernua. Horregatik, nik uste dut irekitzen dela aukera bat proiektu honekin betiko amaitzeko, eta hor jarri nahi dugu indarra gure interpelazioan eta borroka honetan, baina ere ikusi behar dugu orain arte ze logika erabili duten, eta da legearen gainetik, herritarren borondatearen gainetik, proiektua ezarri nahi dutela, eta horrekiko ere oso adi egon behar gara, beharrezkoa baldin bada berriro beraien asmoa gelditzeko. Orduan horren, Imanol, elkarrizketa bukatzeko, zeo zer gehiago gehitu nahi baldin baduzu, zure txanda. Hori ez, orain zoriontzea bastango bizilagunak, aurrera eraman duten espekulazioaren aurkako aktibazio eredugarria, beraien lan eta bizitza duinaren aldeko borroka, eta hori dela bidea gure asmoak lortzeko, eta garrantzitsua dela beraiek egin duten moduan eskuineko hirigintzaren aurrean aktibazio sozial bat egotea. Hori goraipatu eta azpimarratu nahi dugu, eta laben aldetik hori da lagunduko duguna. Oso ongi. Eta zuk aipatu bezala, aurrerago ikusi beharko ez, egoena nola bilakatzen den. Momentuz, eskerrik asko etortzagatik eta gurekin hau konpartitzagatik. Mi esker zuei. Bai, gero arte. Pasa gaitezen orain Iruña herriko udaletako albisteak ikustera. Eguesibarreko udalak aparteko laguntza ireki dizkie berriro herritarrei bizitza pertsonala, familiakoa, lanekoa eta komunitarioa uztartzeko eskolarik gabeko aldiei ahalik eta hobekien aurre egiten jarrai dezaten. Oinarri horien xedea da aparteko laguntzak banakako ebaluazio regimenean emateko prozedura juridikoa arautzea, Eguesibarren erroldatutako eta bertan bizi diren eta adingabeak beren kargura dituzten familiei 2009tik aurrera jaio zirenei eta 2022ko eskolarik gabeko aldietan kontzilizazio baliabideak erabiltzen dituztenei. Eskaerak aurkezteko epea nahon argitaratu eta hurrengo egunean hasiko da, eta honako epe hauek izango ditu. Aste Santua 2022ko maiatzaren 9 arte, Uda 2022ko irailaren 16 arte eta Gabonak abenduaren 19tik 31 arte. Bestalde, Eguesibarreko udaleko berdintasun arloak urtero bezala, hainbat ekitaldi antolatzen ditu martxoaren 8an ospatzen den emakumearen nazioarteko eguna dela eta. Aurten kirolarloarekin batera haiengatik egingo dugu lehenengo lasterketa egingo da. Herritar guztiei zuzendutako lasterketa herrikoi eta solidarioa da, non emakumearen nazioarteko eguna dela eta antolatuta, martxoaren 8a bezalako egun baten inguruan sentsibilizatu eta ikustarazi nahi duena. Lasterketa martxoaren 12an larunbata izango da goizeko 11etan Joakin Lizarraga eta Hermana Zuriz Pi ikastetxetik abiatuta.
Bukatzeko, 9 urtetik gorako emakume eta neskatoentzako autodefentsa tailerra Eguesibarreko udaleko berdintasun arloak autodefentsa tailerra antolatu du datorren ostiralean martxoak 4 eta 11 Haraneko 9 urtetik gorako emakume eta neska guztientzat. Tailerra doakoa da eta ez du baldintza fisiko berezirik eskatzen, gogo handia besterik ez, Sarrigurengo kiroliriko 3. aretoan egingo da arratsaldeko 7:00 gaueko 9:30 Mundu hobe baten aldeko JKE-aren defentsa pertsonalean aditua den aditu batek emango du. Sanzernin ikastetxeko ikasleek arrakastaz garatu dute energia xahutzaren aurkako ekintza hezkuntza proiektua, Iruñeko udaleko ingurumen hezkuntzako zerbitzuak diseinatuta. Guztira 10 eta 11 urte bitarteko 100 neska mutilek hartu dute parte eta gaur goizean azaldu diote alkateari nola garatu duten eta zer ondorio atera dituzten hilabete hauetako lanetik. Proposamena energiaren eta klima aldaketaren ingurukoa da eta erronken eta sariaren bidez egituratutako metodologia erakargarri eta berritzailean oinarritzen da. Emaitza onak lortu ondoren proiektua hurrengo ikasturtetik aurrera ezarri nahi duten ikastetxe guztiei irekitzen zaie eta horiek martxoaren 18 arte egin dezakete eskaera Iruñeko udalaren ingurumen hezkuntzaren webgunean. Horretaz gain guztira 5,8 milioi euro dira Arantzadiko eta San Jorgeko udal-kirol instalazioak hobetzeko proposatutako inbertsioa. Bigune horietan energia eraginkortasuna hobetzeko eta egungo beharretara egokitzeko hainbat jarduketa egin behar direnez, Iruñeko udalak azterlan bat egiteko agindu zuen 2021ko uztailean eta azterlan horrek azpiegiturako hobetzeko beharrezkoak diren 95 jarduketa detektatu ditu. Bukatzeko Iruñeko udaltzaingoak jarduera bat jarri du abian Nafarroako islamiar komunitateko kideekin elkarlanean, bazterketa arriskuan dauden gazte atzerritarrei udaleko gizarte zerbitzuei buruzko informazioa emateko. Ekintza bateratu hori Clara Pamplona Frente al Odio proiektuaren barruan dago eta islamiar komunitateko kideek egindako eskaerari erantzunez eginda. Atzo Nafarroako parlamentuan egon ginen haurreskolei buruz galdezka. Bai, proposamena entzun dugu eta guk esan dugu plataforma 3.0 edo 0.3 plataformak esandakoarekin guztiz ados gaudela. Zergatik beti uste dugulako haur hezkuntza ziklo osoa dela, gainera gure hauteskunde programetan horrela dago beti, ziklo osoa eta esango genuke bizatiekin, 0-3 eta 3-6. Horregatik uste dugu aproposa ez dela orain 2 urteko gelak sortzea. Uste dugu integraltasuna eman behar diogula zikloari, asistenzialismo hori ahaztu behar dugula eta gainera beti bezala esango dugu plaza gehiago sortu behar direla eta haurreskola gehiago. Horretarako suposatzen da teorian Europako funtseak daudelako, egingo da, kontseilariak esan du ez dakit, baina 1000 baino gehiago, 1000 eta piko plaza berria sortuko direla, baina hori ezin da mugatu orain 2 urteko geletara. Bueno, Carlos Jimeno kontseilariak egiten ditu horrelakoak, globo sondak botatzen ditu, ia zer nolako erreakzioa eta zer nolako erantzuna topatzen duen. Gure gana ez da etorri, kontatzera zein den plana, baina berez esan dezaket ongi iruditzen zaidala. Ez dakit zehazki zein den asmoa, ez dakit nola gauzatzeko asmoa daukan, eta ez dakit hori nola eramango den gero praktikara Nafarroako txoko guztietara. Ze Nafarroak badu oso mapa aldrebestua eta eskualde zabal bat landa eremukoa,
eta eskola txiki askorekin, eta ez dakit zerbitzua nahi duen zabaldu orotan, pilotaje bat egingo ote duen ze ikastetxe motatan ikusteke dago. Hala ere, ez litzateke lehenengo aldia horrelakorik egiten dela. Izan ere gurean, bai daude 2 urteko hainbat gela. Batez ere, ikastetxe kontzertatuetan, itunpeko ikastetxeetan. Ikastola zenbaitek eta erlijio katolikoko hainbat ikastetxek ere, aspaldidanik ari dira eskaintzen 2 urteko gela. Hori iruditzen zitzaidan niri, bere garaian, departamentuan nengoelik, bazela nolabait ere abantaila desleal bat, hezkuntza publikorako, izan ere horretan sartu ezkero 2 urterekin, gero normalean, ikaslego hori gelditzen baita bertan ere bai, eskolan. Eta gainera, zerbitzua ez da eskaintzen publikotik berdinean, ez? Iruditzen zitzaidan abantaila bazela itunpekoentzako eta atzerapena eskola publikoan. Hortaz, esperientzia batzuk egun badaude, onak izan dira, eta nik uste dut bat datorrela geroa bain lantzen, defendatzen eta bultzatzen eta sustatzen ari garenarekin, eta bada 0-6 etapa bat dela eta hezkuntza etapa bat dela, 0-tik 6 urtera. Orain eskolatan 3-6 onartua dago eta erabat ezarria dago, eta iruditzen zaigu izan daitekela egokia 2 urteko gela horiek zabaltzea ere bai. Hala ere, bada adituen artean eta sektorean lanean dabiltzanen artean kezka, eta bada nork defendatzen duenain justu 0-3ak baduela zentzua baldin eta horrela eskaintzen bada. Azpi etapa bat bezala eta gainontzeko etapekin edo mailekin elkartu gabe. Ikusteke dago. Horregatik diot, esperientzia batzuk egon badaude, bada non baloratu eta non ikusi eta badira irizpide ezberdinak ezarri beharrekoak, eta gure mapa ahaztu gabe, ia zer egin daiteken bermatu jendarteari. Esan bezala, plataformarekin bat gatoz, esan duenarekin ere, eta zer egin behar du departamentuak, zer egin behar du kontseilariak, lehenik eta behin, interlokuzio zuzena ireki behar du plataformarekin, uste dugulako oraindik ez dauka interlokuzio zehatzik plataformarekin, eta udalekin ere pentsa dezagun udalek badute titulartasuna gehienetan. Ja badakigu federazioan, udal federazioan sortu dela lantalde bat gaia lan egiteko eta kudeatzeko, baina pausok eman behar dira zentsu horretan, eragile aktibo guztiekin 0-3an hitz egin behar da, eta horrela adostu beharko dira irtenbideak edo aurrera pauso gehiago. Bai, esaten nuen bezala, urtetan hizketan aritu gara sektorearekin eta beraiek badute ikuspegi hori. Egia da badauden esperientziek emaitza ona eman dutela eta esperientzia positiboak direla. Orduan, esperientziak berak hala erakusten badu, gero zaila da erakustea beste zerbait, ez? 0-3 zikloa, 0-6 zikloan zati aparteko bat eta erabat ezberdina dela, pentsatzea ere guretzako akatsa litzateke. Nik uste dut 0-6 egin behar dela jorratu bere osotasunean, naizta argi dagoen 0-3ak badituela bere berezitasunak, baina 0-tik 3 ere badago aldea. Diot, zikloan bertan eta etapa horren barruan badira ezberdintasuna anitzak 0 urtekoen eta 3 urtekoen artean. Orduan, zikloa orain artea hala eskaini da eta fisikoki ere bai aparte. Beste eskola batzuetan eta beste espazio batzuetan. Espazioa egokitu ezkero eta adinean gertukoenak direnekin elkartu ezkero, esperientziak dio ez dagoela inongo problemik. Eta karo,
itunpekoentzako problemik ez badago, ez dut zertan pentsatu nahi, publikoentzako egongo denik problema. Orduan, desabantaia iruditzen zait, eskaintzen den zerbitzua zabalagoa da 2 urteko gela hori duten eskolatan, eta, karo, hemen biztatik galdu behar ez duguna da, daukagula oso 0-3 irregularra. Irregularra diot oso baldintza ezberdinetan eskainia, ez dago toki guztietan, ez dago bermatua, ez da unibertsala eta ez da doainekoa. Eta hori aparte utzita bertan lan egiten duten profesionalen baldintzak. Eta ratioak eta bar. Orduan, izango bagenu, hezkuntzan baitako 0-3 benetako ziklo ordenatu bat. Gutxienekoak bermatzen dituen zikloa. Laboralki ere bai, profesionalak berdintzen dituen goitik, jakina berdintzen dituen zikloa. Eta unibertsala dena eta doainekoa, klaro, niri egokiago iruditzen zait hori 2 urteko gelak baino. Zalantzik gabe. Orduan, zerbitzua hori, baldintza horietan bermatzeko gai bagara, 0-3a ezagutzen dugun bezala, eskaintzean aldekoa izango ginateke. Gertatzen dena da, ikusi dugula urte hauetan, zenbateko traba, zenbateko zailtasun, eta zenbateko kontrako jarrerak ere bai topatu ditugun, eta guk apostua egin dugu aspaldidanik egitearen alde mahai bat, non jarriko diren eragile guztiak, bai udaletako ordezkariak, bai jakina sektoreko langileak, bai hezkuntza departamentua eta bai honetan zerikusia eta zerresana duten guztiek, hor jarriko diren guztiak eta egingo duten proposamen bateratu bat. Guaz eginen, ni kontseilari nintzena, pasaden legealdian, lanean unekin, eta saiatu ginen, benetan saiatu ginen, eta nahikoa hurbildu ginen. Partzuergo moduko bat planteatzera, eta planteatzera hori bera, ordenatzea 0-3a, behar den baldintzatan, behar den berme guztiekin. Horrela bada, horren aldekoa gara erabat. Baina, errealidadea da, hainbat ikastetxetan eta esan bezala itunpekoetan bereziki, ari dela eskaintzen 2 urteko gela, eta horrek nik uste dut ez duela eskola publikoaren alde egiten, inondik ere. Bai, noski, esango dut, Bilduk beti eman dio garrantzi handia zikloari, azken urteotan, azken aurrekontu akordioetan sartu dugu dirun asko horretarako, pentsa dezagun duela 2 urte sartu genuen 600.000 0-3rako, eta onartu behar dugu gauzak egin direla, batez ere gure asmoa zen langile gehiago izatea, errefortzu hezitzaile izatea, ratioak murriztea, eta doakotasun bidean pausoak ematea. Esan bezala, gauzak bai egin direla, gero aurreko urtean sartu genuen ia 1.900.000 euro horretarako, guztiz beharrezkoa da errefortzu langileak, eta guk zentsu horretan, bide horretan babestuko dugu gobernuari bai. Bikoizteraino ez dakit, baina egia da errebisatu beharko litzatekela eta sektoretik heltzen den aldarrikapena, bada argia eta badauka nahikoa fundamentua ere bai. Eta baditu, eredu ezagun eta errekonozitzeko errazak direnak, Europako ereduak dira. Eta konparatze aldera, hoiekin konparatu behar dugula defendatu dugu beti. Ez gu baino okerrago daudenekin agerikoa denez. Orduan, Europako arratioak zeintzuk diren eta Europako zenbakiak zeintzuk diren aintzat hartuta, bikoizteraino ez dakit. Karo, segun eta non, segun eta eskolatan, zezan bezala oso irregularra baita. Eta eskola guztietan ez daude baldintza berberak, ez daude lantalde berberak, ez daude soldata berberak, eta ez daude ume kopuru berak. Orduan, ezin da orokortu. Bino bai, bataz bestekoari begira, argi dago behartzaiola buelta bat eman, eta behar dela bestelako eredu bat eskaini.
eta horretan, jakina, ratioak irakasleenak edo hezitzaileenak, hobetu beharko litzatekela, bai. Baina, karo, non gaude? Ikusi beharra dugun non gauden. Badira eskola publiko batzuk, erabat publikoa direnak, beste batzuk asko, pribatuak direnak eta gutxi batzuk itunpekoak. Bueno, karo, eskola publikoetan, ari naiz eskola publikoen artean dauden ezberdintasunetaz, bai? Orduan, horiek dira nolabait ere homogeneizatu behar dituguenak eta berdindu behar dituguenak. Eta nik uste dut hori egin daitekela soilik hezkuntza departamentutik, hezkuntza departamentuak ardura hartuta, eskubide sozialetik irten eta erabat finkatu arte hezkuntzan arazo bat daukagu, ze hori egin behar zela esan dugu, esan dute eta defendatu dugu eta defendatu dute, baina nik dakidala egun oraindik ez da urratsa eman eta esaterako gobernuan hezkuntzan ez daude oraindik esarriak gobernuaren esku diren 0-3ko eskolak, oraindik ere maeztu kontseilarian menpean daude. Orduan, diot zein den egoera ikusi behar dugu eta egoera horretan aurre egiteko gai izan behar dugu. Noruntza markatu digute profesionalek beraiek eta beraiek dira profesionalak eta trebatuak eta dituak gaian. Ze baldintzatan ere bai eta gero horren barruan ikusi beharko dugu nola aurrera egin. Baina horretarako ezinbestekoa da jartzea eta arazoa da departamentua ez dela jarri. Eta guk, nik personalki askotan salatu egin dut errealitate hau. Orduan, ezin duzu aurrera egin 0-3an, 0-3ko sektore guztiatik eta sektoreko eragileekin kontatu gabe. Eta sektoreko profesionalekin eta dituekin kontatu gabe. Eta beraiekin batera lanik egin gabe. Oso zaila da. Orduan badira neurri solteak, batzuk EH Bildurekin sinatuak, beste batzuk gurekin sinatuak legealdi hasieran, akordio programatikoan, beste batzuk, atzetik datozenak abiatutako lan batzuri segida ematearren egiten ari direnak, baina ez dago planik, ez dago guk eskatu dugu, guk ikusi genuen bazela behar hori, eta ari ginen eragileekin batera, hori bera diseinatzen, zer behartzen egin. Heldu ginen egitera oso borradore zehatz bat jasotzeko gobernuan baitan dauden eskolak guregan, hezkuntzan, hor gelditu zen hori, gero dena ziren arazo. Eta gero egin genuen, esan dizuedan bezala, partzuergoa izango zen eredu horretara hurbilketa nahiko garrantzitsu bat. Horretan ere, nik dakidala ez da aurreratu. Orduan, hori da daukagun panorama, eta bien bitartean, zerbitzua ez da unibertsala, batzuentzako musutrukoekoa da. Plaza dutenentzako, baino badira plaza ez dutenak, eta gainera, ez musutruk eta ez ordainduta ere, ez? Orduan, nik uste dut doakotasuna ere, unibertsaltasunarekin batera, edo eskutik heldua behar duela joan, eta ez dira gauzak horrela egiten ari. Uste dut, falta zaigula, hori. Hemen, parlamentuan eztabaidatu dugu luze honen inguruan, argi adierazi dugu zein den gure jarrera, argi eskatu dugu egiteko dagoena, eta guk nola eta batez ere norekin egingo genuken. Eta eskatu diogu lidergoa erakusteko gaian departamentuari, baino ez bere kasa joateko eta egiteko nahi duena eta nahi duen zentzuan eta nahi duenekin baizik eta egiteko mahai bat, talde bat, lantalde bat, talde motor bat, auskalo zein formula erabilita, albidetzea foro bat non elkartuko diren gaian inguruan ezagutza duten guztiak, ez? Eta hori faltan daukagu. Ikuste dut hori egin arte, ez dela benetako aurrera pausorik emango. Bale, esango dizut, bihar jarraituko dugu aldaketa klimatiko eta trantsizio energetikoaren legearen eztabaidarekin. Gure taldeak aurkeztu ditu 120 piko emendakina,
pentsa dezagun legeak bakarrik 79 artikulu ditu, esan nahi dut horrekin, saiatu garela legea hobetzea, zehaztea, eta uste dugu gobernuak ez zuen ausardirik lege honekin. Ea nola bukatuko den eztabaida, ziur egongo direla desadostasun batzuk fiskalitatearen inguruan, baina, bueno, ea nola bukatzen den. Hala. Ba, igual, hezkuntzatik edo hezkuntzaz ari garen ez, hezkuntzan bide honetatik jarraituz, badaukagu aste hauetan, pasaren astean eta honetan, eta datozenetan ere, aktualidadeko gaia bilakatu den bat, eta nahiko, bueno, aldrebestua dagoela iruditzen zait, eta uste dut importantea dela jarraipen zehatz eta zorrotz bat egitea gaiaren inguruan. Ari naiz barbaridade asko entzuten eta kezkatzen nau horrek, eta uste dute ez dela behar bezala tratatzen ari. Ari naiz erlijioa eskolatan inpartitzen duten irakasletaz. Erlijioak, ze dakizuenez badaude legeak hala onartuta erlijio ezberdinak eskaintzeko eta jasotzeko aukera. Batetik katolikoa, baina bada ere evangelikoa, eta judioa ere bai, eta islamikoa, naiz eta ez den ematen ari, besteak beste arazo ugari dagoelako topatzeko behar den formakuntza duten irakasleak, ez? Islama inpartitzeko eskolatan. Bueno, jakin badakigu nola ezarri zen erlijioa gurean, eta eskolatan ere bai, guk geroa baitik defendatu izan dugu urtetan. Gobernuan ginenean, gobernuan sartu horretik jakina, eta orain gobernuan gaudela, baino beste rol honetan ere bai, ari gara defendatzen guretzako eskola laika baldin bada, laika beharko luke erlijiorik gabekoa. Ez evangelikoa, ez judioa, ez islamikoa, eta jakina ez katolikoa. Ikasgeletatik beharko lukela egon erlijioa uste dugu. Hala ulertzen dugulako guk laizismoa. Eta uste dugu eskola laiko batek ezin duela eskaini erlijioa ikasgai barkatu bezala. Badakigu hori ez dela horrela, baina ez da bakarrik horrela ez denik, baizik eta ez dutela nahi horrela izan dadin. Eta hau arautzen da Espainian, arautzen da Estatuan, arautzen da Madrilgo gobernuan. Eta handik esan digute ezetz. Guk hala proposatu dugulako eta hori eraman da gorteetara eta bozkatu da hemen ere bai. Eta egun gobernuan dagoen, Espainiako gobernuan, Estatuko gobernuan dagoen partidu nagusiak, PSOEk, hemen bozkatu du konkordatoarekin, Vatikanoko konkordatoa duten, sinatua duten hori, bere horretan mantentzearen alde. Hori bozkatu du PSOEk. Akordioak Vatikanoarekin mantentzearen alde. Eta akordio horren poderioz, edo horien poderioz, badaukagu erlijioa sartuta gure ikastetxeetan. Eta estatuak ez du salatuko akordio hori, eta ez du bertan bera usteko asmorik. Eta Vatikanoarekin duen akordio horiek guztiak bere horretan mantenduko dituela adierazi du. Behin eta berriz. Inoiz nik esan izan dut, baita ere hemen, laikoa izatea baldin bada hori, gero ikusten dugu ere alderdi sozialistan errepublikanismoa ere nola espresatzen denez, gero orain berriz etorriko zaizkigu erregeak Nafarrora. Espainiako erregeak. Hortaz, zer ari da gertatzen egun? Murriztuko dela behingoz. Eta ez da pasaden legealdian nahi ez genuelako, baizik eta lomce geneukalako goitik, hori gaindituta orain lomloek aukera ematen du, eta orain murriztuko da behingoz erlijio irakasgaia, eta horrek ekarriko ditu posain bat ondorio. Eta bat da horretan lanean dabiltzan zenbait irakasleen egoera aldatuko dela. Eta guk esaten duguna da, aldatzeko beharra dagoela hori agerikoa da, baina aldatu daitekela modu ezberdinetan. Kaleratzea ez dela irtenbide bakarra. Eta ikusi dugu,
segun eta nola antolatzen diren irakasle horiek eta irakasgaia nola antolatzen den, egin daitekela bermatu beraien lanpostua. Eta orokorrean ez dira interinoak. Ze orain atzo edo irakurri nuen Steilasek atera zuela horrelako panfleto bat esanez ia nahi ote duten oposiziorik egin gabe funtzionario bilakatu. Ez gara funtzionariezatzea ari. Hori beste debate bat da. Eta Steilasek azaldu beharko du zein den bere jarrera interinoak fijatzeko edo finkatzeko politika honetan. Beraiek jakinen dute. Ez gara horretaz ari. Langile hauek, ez dira asko, 169 dira Nafarroan, horietan gehienak emakumezkoak, gehienak 55 urtetik goitikoak, eta gehienak 20 urte baino gehiago gobernuarentzako, hezkuntza departamentuarentzako lanean daramatenak. Denak 15 urte baino gehiago, gehienak 20 urte baino gehiago. Langile kontratatu indefinituak dira. Ez dira interinok. Dira langile indefinituak, hau da, ja fijoak dira. Ez dira indefinituak, ez da interinoak. Orduan, nik uste dut honetan, ari direla gauza asko nahazten, eta ari dela, bueno, kakazten gaia nahita. Erlijio orduak murriztea, bikain. Enplegua desagerraraztea, ez dugu onartuko. Eta uste dugu langile horiek mantentzen aldirela, eta beraien artean ongi antolatuta, gero ordezkapenak egiteko, eta reforzoetarako, eta barretabar egin daitekela antolatu. Galiziak egin zuen 2007an, Kataluniak egin zuen 2007an, eta Euskal Autonomia Erkidegoan egin zen 2009an. Egin zen hitzarmen bat langile horiekin, murrizketen aurrean enplegu hori mantentzea aldera. Enplegua ez deuseste aldera. Eta ez desegite aldera. Eta egin daiteke horietan eta Nafarroan ez daiteke egin? Ez dugu lertzen zergatik. Eta akordio horietan denetan egonda Partido Sozialista bai Galizian, bai Katalunian eta bai Euskadin. Eta horietan egon dira Komisiones Obreras eta UGT bezalako sindikatua, baina Euskadin ere bai ela. Eta horietan egon dira ere bai Eskerra Republikana edo EAJ. Orduan, esan nahi dut, nahikoa, plurala, anitza eta zabala izan dela akordioa, eta kontua da, pertsona hauek, bere emakume hauek, ez kaleratzea, hola, eta bilatzea bestelako irtenbide bat, eta hitzartzea beraiekin, eta jartzea beraiekin, eta negoziatzea beraiekin. Eta sindikatuak eskatzen ari direna da, guk bere garaian hemen zuzenketa bezala eraman genuen testua, orain Navarra Sumak lege bilakatu nahi duena. Orduan, bueno, nik uste dut eztabaida interesgarria izango dela, borondatea erakusteko garaia badela, enplegua mantentzeko aukera badagoela, eta ez dut ikusten zergatik kanporatu behar den inor, baldintza horietan, eta ulertuta ez direla interinoak bukatu zaiela kontratua eta alde. Interinoak finkatzean aldeko edo kontrako eztabaida horren atarian gaude, guk argi daukagu zein den bidea, eta finkatze horretan, ez dakit bestelako sindikatuek Steilas bezala zer esateko duten, nik ez diete entzun gehiegi, nahiko isilik dabiltza. Seguru aski politika berberarekin jokatuko dute, oposizioa gainditu ez dutenek ez omen dute eskubiderik deustarako hemen. Lana egiteko bai, egun kontratatuak dabiltza, departamentuak kontratatua, 5 urte, 10 urte, 20 urte, 30 urte interino. Horretarako baliogarri dira orduan. Eta hau izan da guztiak gaurkoz, beste behin eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.